Los Herrán kaleko amabosgarren portalean gaude, amaiketarako aurreikusia zegoen etxegabetzea gelditzeko asmoz. Goizeko 9:00 jada polizia presentzia handia zegoen, eta atearen aurrean zegoen jendea kendu egin dute. Etxe barnean ondino jendea dago, kanpoan jende asko bildu gara, eta eskatzen duguna da etxegabetzea gelditzea. 15 pertsona kale gorrian geratu ez daitezen, oraintxe bertan zerraiagilea atea irekitzen egiten ari da, baina ondino denbora dago, komitiba judiziala hemen dago, zerbitzu sozialekin kontaktuan gaude, eta eskatzen diguna da etxegabetzea atzeratzea, eta egiazko eta efektibo izango den soluzio bat bilatzea. ¿Qué hacéis? ¿No os da vergüenza o qué?